Euskararen aurkako azken eraso judizialaren aurrean, UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak deituta, elkarretaratzeak egin dituzte asteburuan ia 100 udalerritan, tartean Bergaran, Oñatin, Antzuolan, Elgetan eta Aramaion. Arrasaten bertako hizkuntza eskubideen aldeko protokoloak deitu du elkarretaratzea. Izan ere, Espainiako Auzitegi Gorenak Voxen eskariz, EAeko udal legearen dekretutik baliogabetutako artikulu gehienak atzera bota ditu. Euskara lehenetsiz gero, hizkuntzen koofizialtasuna urratzen dela ebatzita. Epaiaren honako irakurketa egin du UEMan Oñatiko udaleko ordezkari den Iñaki Olaldek. Badoz batzuk oso enpeinauta, garen horretan edo garen hori ez dozkoela izaten utzi nahi, eta are gutxio euskeraz biziten, eta berriro ere beste atake bat. Hau bat hor lehen dik, ez da frankismoan euskera bertan bera dezuestea zan helburua, eta oin antzekuak badaoz, eta hori da euren helburua. Udal legeak tokiko administrazioetan euskeraz jardun ahal izatea bermatzen du, bereziki euskararen arnasguneetan, eta zuzenean eragiten die udalekin harremana duten eragile eta norbanakoei. Oinarrizko zutabea da euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatzeko. Azteko rekonozimentua euskalduna garela, eta hau dela gure hizkuntza eta ez dela kapritxo bat sortu zana. Honek hau ondare bada eta ondare hortan bizi gara. Euskaria gure hizkuntza bat da, injarra daukona edo injarra egun behar jakona, eta ezin gaikena da zapaldu da alde batera itxi, orduen hemen batzen gara, apur bat, danon artien batu eta hori bukaketako edo horri irtenbide bat bilatzeko. 2023tik hona udal legearen hainbat artikulu baliogabetu dituzte Espainiako eta EAeko auzitegiek. Eta azken epai honek beste katebegi bat gehitu du euskararen aurkako jazarpen judizialean. Soka hori etetea ezinbestekoa dela esan dute euskalgintzako eragileek. Nik irakurri otenatik eta hau ontxe pasau berri da, eta uste datozen egunetan berba enbiako dugula, zeintzuk izango dian urrengo urratsak edo, eta aipatzen zanez, Europaraino joan behar bidun bada, Europara joan beharko dela eta burukan jarraitu behar dugula. Nik uste dut bai ekarriko dauela gero atzetik korreia, orduan uste dut elkartaratze bastante inbiko dugula, ze hizkuntza bestela kanpotik edo Espainiatik bai apaltzen baduzko azkenean arriskua euki geike, orduan fuerte gu behintzet batu bikotzau eta aurrera egin. Asteburuko elkarretaratzeetan hainbat herritar eta erakundek berretsi dute euskarak dagokion lekua izan behar duela, etorkizunean ere horrela jarraitzeko asmoa erakutsita. Guk uste dut plazara urten biula, ekintzara da aurrera atera behar ditugula, eta gure presentzia egunez egun erakutsi behar dugula.